2022an elikadura jasangarria landuko dugu gure egutegian, bertokoa eta garaikoa. Horretarako, hilabete bakoitzean elikai bat landuko dugu. Honi buruzko informazioa, jatorria, propietateak eta Zebank ikaslei lankidetzan errezetak ere prestatu ditugu. Beraz, urte berri honeta, honegin! Hoi esan zeuten izan zen pixkat, ba, ite kalendario bat, hilabete diferentekin, bakoitzean ite arrezeta diferente bat. Gaude banatuta taldetan, eta talde bakoitzak zekan lehen gai bat, ba, urtaroen arabera, eta guri tokatu zitzaigun urria. Kaina tokatu zitzaigun, kalabazinakin egin bargen nuen errezeta bat. Eta urrian udazkenan zuen sartzea hola tipikoa zuz eta gaztainak. Gaztainerreak egin genitu. Eta hasiera, interneten bilatu genuen pixkat. Da horri genuen gaztainekin zuze tipikoa, originala eta klasikoa. Eta azkenean egin genuen ba, tortilla bat, kalabazinakin. Eta izan zen gure dira, zuze erresa eta oso nola. Gustatu zait horrela ba, jakiten dugu hilabete bakoitzean ze produktu diren jangarriak edo mentukoak. Hementxe biltzean el mundo la cocina pixkat izatea ba, betikoa, beti lana, praktika, teoria. Baina kadrenari joite izan da pixkat dizentia, pixkat aldatzeko metodologi pixkat. Interesgarria iruditzen zaigu, ba, ez berdina delako, kalendari batean hor egotea. Beste taldeen rezetak idakurrita ere beste ikasteko modu bat izan daitekela. Eta jendea gustatu zaio, ni gustatu zait, jendeak disfrutatuko gure lanekin. Eta gero ikusi dezakegula gure lana hor, jendean etxean edo. Eta orduan ba, ni perfecto, hurrengo urtean jiko, earki.